Egunon etorri zeaten guztioi. Metroa gelditzeko Donostiako Satorralaia bizilagunen eta elkarteen batzarrak hiriko auzo guztietan buzonio informatiboa egin du eta abenduaren 12an manifestaziorako deialdia zabaldu du. Bizilagunen mugimendu honek metroaren igarobidearen proiektua gelditzeko eskatu du. Hiri ereduari buruz eta Donosti alderako garraio publikoaren inguruan irtenbiderik onena izan daitekenari buruz eztabaida eta erabaki prozesu parte hartzaile bat irekitzeko. Asteburu honetan 150 lagunek baino gehiago parte hartu du hiri osoan egindako buzoneo informatiboan. Donostiako metroaren berriak izenburuko periodiko horria udalerriko 85.000 etxebizitzetako postontzietan buzoneatu da. Donostiako etxebizitza guztietara egitasmo honekiko ikuspegi kritikoa helerazteko asmoz. Ekimen honen bidez, proiektuaren bultzatzaileek kaleratu ohi dituzten albiste propagandistikoetan eskutatu ohi den informazioa zabaldu dugu. Hiritar guztiei metroaren egitasmoa ezbaian jartzen duten hainbat galdera eta arrazoien berri emanez. Metroaren gaia dela eta Eusko Jaurlaritzak, Diputazioak eta Udaletxeak agertzen duten itxikeria berriro salatzen dugu. Egitasmo honek ilunkeria eta sekretismo kezkagarriarekin aurrera segitzen baitu. Hala, hirian metroa eraikitzeko behin betiko proiektuen idazketa esleitu berri du Eusko Jaurlaritzak. Herritarrek egindako alegazioei erantzunik ere eman ez dien bitartean. Beraz, hiritarren iritziak eta proposamenak mespresatzen dituzten halako jardun bide prepotentea alde batera usteko eskatzen diegu. Gure ustez, metroaren afera hirian eta auzoetan zabal eztabaidatu behar da. Hortarako hainbat asanblada informatibo egin ditugu auzo ezberdinetan eta herritar askoren iritzi argia dela esan dezakegu funtsezko gai batzuren inguruan. Donostian metro bat eraikitzea zentzugabekeria da. Hiriaren tamainagatik eta eskaera sozialagatik justifika ezin daitekena. Metroak debusen zerbitzuetan izango lukeen eraginak kezkagarria da. Hainbat autobus linearen eta zerbitzuren galera ekarriko lukelako seguruenik. Aldiz, autoen trafikoa ez luke hirian guztituko. Metroa eraikitzeak hiriko herrialdetik 10-araino hedatzen diren eraikinetan sortuko dituen arriskuak nabarmenak eta larriak dira. Jakina baita hiriaren zorupeak dituen baldintza fisikoak arras desegokiak direla horrelako azpiegitura lan handi bat egiteko. Egitasmo honek dakarren baliabide publikoen xauketa kritikatzen da. Metroaren eraikuntza eta mantenimendu kostuak oso altuak baitira. Ziaro salagarria da geltoki bakoitzean eguneko 40.000 bidariaren joan etorriak emango direla esanez zabaldu duten gezur potoloa. Metroarekin sustatzen den hiri eredua auzitan jartzen da. Herrialde kontxa inguruan zentralizaturiko hiriaren ikuspegia indartzen duelako bere ibilbidearekin. Hain zuzen ere, hiriaren bihotz turistikoaren garapen komertzial indartzuei euskarria emateko. Badira, egungo garraio publikoko sare osoaren aprobetxamenduan oinarrituriko alternatiba proposamen logikoagoak eta orekatuagoak. Funtsean, topoaren eta hiriko autobus linea nagusien arteko osagarritasun eraginkorra bilatu behar da, garraio publikoko bi sistemen artean aldatzeko puntuak sortuz. Era honetan, tren bus aldaketa erraztuz, autobus eta Eusko Tren linien erabilera emendatuzko litzateke. Garraio publikoan guztira egin daitezkeen ibilbideen kopurua handitu eta gaur egun autoa erabiltzen duten bidaiariak erakarri. Hori denagatik, bizilagunen mugimendu honek eztabaida zabala irekitzearen eta mobilizatzearen alde egiten du metroaren egitasmoa gelditzeko. Helburu hori aurrean, ekintza informatiboak egiten jarraituko dugu eta abenduaren 12an egingo den manifestazioan ahalik eta herritar gehienak biltzeko dei egiten dugu. Eguerdiko 12etan Easo plazatik abiatuta. Beharrezkoa ez delako metroari ez ematea.
Bukatzeko, Donostiako talde sozial eta elkarte guztiei manifestazio deialdirako atxikimendua adierazteko eskatzen diegu. Donostiarako nahi dugun hiri eta garraio ereduari buruz eztabaida publikoa sustatze aldera. Metroaren proiektua gelditzeko aldarrikipenarekin bat eginez. Zuen parte hartzea espero dugu beraz, baita zuek informatu eta animatuko dituzuen lagunena ere. Gure webgunea bizitatu dezakezue satorralaia.wordpress.com eta bertan informazio zabala aurkituko duzue. Eta harremanetan jartzeko helbide hau, e-posta satorralaia@gmail.com, Twitterra @satorralaia.